Motivazione suional Behatxuak direla bada. Hemen gaude Leiotikan taldekoekin, kontzertua bukatu berri dute, orain une honetan berritxarra jotzen ari da, eta lehenik eta behin, jende askorentzako sorpresa izan den arren, ere normala izan daiteke Leiotikan taldeak zabaltzea berritxarrak alderen azken kontzertu hau, ez? Ibilbide paraleloa egin duzue urte askotan zehar, Nafarrotik, euskeraz, eta oraindik ere hemen. Bai, nik uste izan dela borobiltzea edo zirkuloa istea, ez? Zorako zerbait, ez? Bai, gogoratzen dut, orain dela 25 urte hor, mintzala gorka itorrekin, ez? Badauzkagu zuen bezalako talde bat oso antzekoa dela, zuena jeria da, gure apuntia lako, horrela gebiltzan hasiera hartan, ez? Baina egia esan, azkenean istea da ziklo. Hori da, ziklo bat istea, nik uste joan direla munduan zehar, etorri direla eta etxean, adina berekoak eta hasi ginen talde batekin, bai, maitatua garena, eta elkarpaite dugula, eta bueno, oso gustora. Gau historikoa euskaraz egindako rockarentzako hemen Nafarroan, eta rock musikarentzako orokorrean, ez? Bai, bueno, talde bat agurtzen dugu, ez? Bueno, taldea, ez? Azkenean Nafarra, euskalduna, euskera munduan zabaldu dutena, ez? Arrakasta internazionala izan duen talderik, euskal talde handiena izan dela, eta oso zaila da hauek egin dutena. Eta ez dakit, hau errepikatzea ez dakit... Oso zaila izango da, lako rock talde bat ere, euskera era utxean, ez? Munduan, hainbeste zabaltzea. Bai, orduan hor egotea azken kontzertua gure izenarekin, guri hore handia, hore handia. Beti esaten ziguten zen oberena, erakutsi ziguten jarraitu beharreko bidea. Noski egin genuen, nahi izan genuela, baina ikasi genuen guztiaz, ez naiz damutzen. Eta gorkak askotan aipatzen du, ez? Berritxarrak, lekun berritik, Nafarroatik, are igual zailagoa, erronka asko handiagoa, herri txiki batetik sortu, eta noraino iritsi diren ikustea, ez? Hori da, eta gainera ez direla elitetik atera dira herritik, egin dute kultura herritik, dena egin dute lanaren bitartez, baina ez dute galdu bere ez dakite oinarriak, ez? Mundura jun, baina jendia, gu bezala hemen egon garela lehenatik, eta hor maitatuak sentitzen gara, edo gorreko jendiakin, edo hainbeste traba izan dituzte ere bai, ez? Ere izan da talde bat oso gaztetxe, txoz, natal beti izan digute kriston, ez dakit maitasuna, beti gogoratu dira gure gutaz, bai, alako taldea izan da ere, alako talde txikiagoentzat beti izan dute beraien lekua, ez? Eta esan oso pozik. Bai. Oso ondo, Berritxarrak, Navarrarenatik, historiara, eta Leiotikan, hemendik aurrera. Hori espero dugu. Gu bentsat haber, ez? Bai, gure bilbidea esan duzun bezala paraleloa izan da. Bai, baina azkenean izan da igual, gu gure garaian izan genitu, familia tal ez dakiz, eta orain igual gaude autonomoagoak edo badaukagu ez dakit. Bai. Ezberdina izan zen? Bai, oso ezberdina, baina badaude kutsu batzuk berdina direla, nik uste gogoetak, azken finen adinekoa gara. Izan bizi ditugun gauzak sozialki eta berdinutsuak izan dira. Baina musikalki ere bai hori da. Orduan, baina gero gure ibilbidea gu izan gara apalagoak, izan dugu beste eremu batzuk, hori oso ezberdin izan da. Baina azkenean gelditzen dena da... Azkenean mirestekoa da, ez? Jaio musika hil, ez? Hori guretzako, ez? Hori, zerbait mirestekoa da. Agurtzeko denborarik ez, pentsatu gabe ausartuko naizen zugandik egin dute.